Duela 8 hilabete Bilbon eta Gasteizen protesta ekimenak burutu genituen Aitor eta Galder gazteen espetxeratzeak salatzeko, eta orain 8 hilabete geroago identifikatutako 123 kideak Mozal legea aplikatuta isunduak izan dira. Isun hauek 1.500 eta 2.500 eurokoak dira. Eta guztira 280.500 euroko zigor bat suposatzen dute. Segurtasun sailaren desproportzionaltasuna salatzeko, isunen aurkako helegitea aurkeztea erabaki dugu eta prozesu judiziala abiaraztea. Ez da erabaki erraza izan ere prozesu judizial batek antolakundearen egunerokotasunean handia suposatuko baitu, baina uste dugu hau dela egoera bideagabe honen aurrean hartu dezakegun erabakirik egokiena. Ez uzkurtzea eta aurrera urrats bat ematea. Ernai Mozal legea aplikatuta zigortua izan da. Mozal legea 2015-etik hona herri mugimendua kolpatzeko darabilten legea da, eta gure kasuan modu desproportzionatuan aplikatua izan zaigu horregatik, eta 290.500 euroko isunek antolakundaren jarduna bera aurrera eramatea oztopatzen duenez, kanpaina ekonomiko bat martxan jarriko dugu prozesu judizialak iraun bitartean, eta horregatik dei egiten diogu Euskal Jendarteari kolektiboki auzi honi erantzuteko, eta beraz, kanpaina ekonomiko honen baitan abiatuko dugun elkartasun zozketa zein diru bilketan ere parte hartu dezaten. Beraz, datozen hilabeteetan gure lanean berrestea dagokigu. Gu jarraituko dugu, aurrera goaz, gehiago gara eta haiek beldur dira.